Gaurko politika orokorreko osoko bilkura honek gure iriari buruzko ausnarketa egiteko eta partekatzeko aukera eskaintzen digu. 2008 margarren urteari begiratzen dioen iria da gurea. Egoera orokor komplexu baten testu inguruan bizi gera. Zadantzaz beteriko etorkizuna dugu gure aurrean. Zadantzaz beteriko egoera komplexu hori kontutan hartuta, gure ardura da, udaz gisa etorkizuneko iria irudikatzen jakitea. Que de Guneñan, gañera. garrantzitsua ko datuetan oinarritzen den argazkia konpartitzea. Eta egin, behar, egin beharko genuken den galdera hause izango ditzateke. No da, non gaude, hiri beze da. 2008a urte honetako donostiak, arazoak arazo, abia puntu paregabea eskaintzen digu etorkizunera begira. Askotan, aipatu dudan datua da eta berriro gaurkoan errepikatzeranoa. noa baina ondo izatzen du datu honek gure ingurunearekin alderatuta donostiak zein indar duen. Estatu mailan langabezia tasarik bajuena eta errenta maila altuena duen hiriburua da donostia. Horrek adierazten du gure iri... Hori ez da abia puntu makala aurrean degunari ekiterako orduan. Aurreko ekitaldiaren datuei erreparatzen badiegu, barne produktu errea da, euneko bost koma bost igo da donostian, aurreko urtearekin konparatzen badi badegu. Gure inguruarekin alderatuta, nabarmen gehiago. Eta gainera, batzuek uste dezaketenaren kontra, azkunde horren arduradun nagusienak, ezagutza intensiboak diren zerbitzuak dira. Geroz eta ikerdari gehiago hartzen dituzten enpresetaz ari gera. Azken urteotan bilakaera nabarmena izan du esparru honetan donostiak. Jarduera mota hauei dagokionean. kionean. Berrikuntzaren inguruan jarduten duen kotek fundazioak 2008-2008 urtean egindako azterketan dio, donostia dela estatu osoan, ige-ige, esparruan intentsitatea undia duen hiriburua. Beraz gaur, donostia hitz egiten degunean, zientzia eta ezagutza iria da esatea, errealitate baten deskribapena da, zadantzarik gabe. Iriak beste datu batzuek ere eskaintzen dizkigu gaurkoan. Adibidez, historian lehen aldiz, eunda daroi eta bederatzi mila biztaldeen langa gainditu dugu. Donostiak gaur inoiz izan duen biztaldeko kopururik altuena dauka. Hori bai, baita izan duen biztaldegorik zaharkituena ere. Beste urte batez, irira heltzen diren pertsona migratzaileak dira, gure adin media jeisten laguntzen dutenak eta baita ere, lan merkatuan dagoen eskariari neurri handi batean erantzuten diotenak. Datuak xehetasun gehiagorekin aztertu ezkero, badira, zuzentzen jarraitu beharreko desberdintasunak. Auzo guztiak, edo guztiek ez dituzte dako datu berdinak. Gazteenek edo emakumezkoek ez dituzte dako gainontzekoen edan baldintza berdinak. Eta abar. Baina horiei aurre egiteko daukagun argazki orokorrak aukera asko badiatzen dizkigudakoan nago. Azken finean, aberastasuna banatzeko, aberastasuna sortzeko gaitasuna behar-beharrezkoa baita. Eta gaur egun Donostiak hori badauka. Sarrera honetan geiegizko datu da batetan erori gabe badira aipatu nahiko nituzken beste datu pare bat. Aurrerago jorratuko ditugun zenbait gairekin, bat egiteko dagun garri izan, izan daitezke dakoak. Donostia ez da tercera ciudad de estado con la mayor densidad empresarial. únicamente superada por Barcelona y por Madrid. Tenemos un ratio de 80 empresas por cada 1.000 habitantes, frente a las 101 de Barcelona y las 85 de Madrid, muy por delante de Bilbao, que es la siguiente en el ranking con 73. La hostelería y el comercio son dos de los grandes motores de empleo en nuestra ciudad. De hecho, uno de cada tres contratos de trabajo que se ha firmado en la ciudad a lo largo del año 2023 lo ha sido en estos sectores creciendo además la contratación indefinida en ambos. Un último dato que considero de interés es el de la densidad comercial y hostedera que tiene nuestra ciudad. Prácticamente es de 25 establecimientos por mil habitantes, una cifra más que considerable, tan solo superada entre las capitales del Estado por Barcelona con 27. He querido mencionar estos datos referidos al comercio y a la hostelería porque son dos grandes motores de empleo que creo debemos cuidar. Y porque muchas veces no somos conscientes de que estos datos serían sencillamente imposibles si Donostia no tuviera capacidad de atracción. Algo sobre lo que debatimos mucho y me parece bien, pero creo que deberíamos hacerlo sin perder de vista las implicaciones que ello tiene sobre el empleo y la generación de riqueza en nuestra ciudad. Un año, y Ditudán en Serrenda. baina uste dut testu inguru orokor bat eskaintzeko hauek badiagarri izan daitezke da. Baina datu eta zaratago, no da ikusten dugu gure burua? Donostiako estrategia budegoak aurtengoan iritarren percepzioen inguruko galdeketa egin du. Guztiok ikusi eta partekatu adizan dugu hori. Eta baita Europako beste hiriekin eta aurreko urtetan egindako galdetegiekin alderatu luzea ditzateke honeta zaritzea. Eta horregaitik, bertan azaltzen diren datu esanguratsuenak aipatu nahiko nituzke bakarrik. Gure hiritarren iritzi eta kezkak ezagutzeko tresna bikaina dedakoan. Eta ez hori bakarrik, tresna hau udal gobernuaren tzat, eta oroar udadaren tzat, tresna garrantzitsua dedako. Gure dana zertara bideratu behar degun esaten digudako. Bertan azaltzen direnak, hiriaren erronka nagusi bezeda hartzen ditut, nik bintzat urrengo urtetarako. Galdeketak oroar esaten digu Donostiarrak gustura gaude da gure hirian. Baino ona hemen azpimarratzen dituzten kezka erronka nagusienak. 2017ko galdetegiarekin aldetzen, alderatzen badin badegu ezin, ezinbestekoa da aipatzea badorazioetan beherakan handiena egin duena osasun zerbitzua izan dela. Badakigu hori este da berez udal eskumenekoa. Baino zadantzari gabe kontutan hartu beharreko datua da eta elkardanean jaurdaritzarekin batera gure hiritarren gandik erantzun bat eskatzen duena. Horretaz gain, iruditzen zait, iru direla, aipamen berezia merezi duten gaiak. Etxe bizitza, segurtasuna eta turismoa. Bakoitzak baditu bere nabardurak, baina garbi dago, iruek gure harreta eskatzen dute da udadak egin beharreko kudeaketan. Etxe bizitza dortzeko aukerak, garbi ikusten da, beste hiri batzuekin alderatuta, kezka handiagoa dela audonostian. Baina egia da ere, azken amabost urte hauetan egindako galdeketetan, beti kezka nagusi bezala, azaldu zaigu da. Ez da gauza berria, kezkei dago kionean. Pertzepzioz, aratago bagoaz, eta datuak ikusten badin baditugu, argi dago, beti danik gure hiriak izan duen arazo bati, orain testu inguru orokor okerragoa gehitzen zaio da. Ikustea besterik ez dago, gaiak estatu mailan eta Europa mailan hartu duen garrantzia. Zadantzari gabe, eskuartean degun erronketako bat, arazo horri erantzuna ematea da, une honetan. Bigarrena, segurtasuna. Iritarrik, iritarrek argia dirazten digute, honen inguruko kezka. Datuek eta pertsepzioek ez dute zertan berdina esan beharrik. Baina ukaezina da, gai honek, lehen ez duen bezedako garrantzia hartu duela gure hirien bai beste hiri batzuekin alderatzen badegu eta baita iraganean genuen badorazioarekin alderatzen badin badegu. Eta honek ere erantzunak ematea eskatzen digu. Naiz eta jakin erantzun horren elementu guztiak ez daude da gure esku. Y e, finalmente el turismo, o mejor dicho, el turismo excesivo. Un tema que avanza posiciones con respecto a percepción como problema si lo comparamos con años anteriores. Pero también me gustaría detenerme en el resultado que obtienen dos preguntas cruzadas sobre esta cuestión. Y es que el 79,2% de nuestros conciudadanos manifiestan que el turismo es importante para la ciudad y un 82,2% que se ha llegado al límite de atracción. Dicho de otro modo, el turismo es una actividad que consideramos importante y que, por lo tanto, debemos cuidar, pero no deseamos caer en el exceso. Creo que frente a determinadas actitudes y comportamientos que vemos entre nosotros, ese es un dato relevante que debe guiar nuestra actuación en esta materia. Eta zein da 2008 mar garren urtera begira eraiki nahi dugun donostia? Zeintzuk dira gure iriak egiten dituen apustu nagusiak? Asko dira, hiri bezala etorkizunera begira egin ditzak egun apustuak. Gaurkoan, utziko didazue, ordea, horietako bakan batzuetan atentzioa jartzen. Beste batzuei garrantziak endu gabe, uste dudadako, ardo hauetan urrengo urteetan egiten duguna, benetan erabakigarria izango dela donostiaren norabidean. Lehenengoa, donostia, zientziaren eta ezagutzaren iria. Sarreran aipatu ditu dan datuak aztertuta, etorkizunera begira, eskuartean degun apustu garrantzitsuenetakoa donostia, zientziaren eta ezagutzaren iria izaten jarraitzea eta garatzea da. Azken urteotan, iria abiadura hartu du esparru honetan. Adibidez, azken sei urteetan, gure irian igeigeari dotutako enpleguak euneko hogeita mabia egindu gora gure inguruneak duen bilakaerarekin alderatuta nabarmen gehiago. Donostian, IGIG jardueretan egiten den inbertsioa, gorantzako joera azkarra hartu du azken bosturte hauetan. Urtero bi dezimal baino gehiago dituzten azkundeekin. Bioteknologien ardoan, eman den gorakada bereziki deigarria dedarik. Hori guztia, faktore askori esker gertatzen ari da. Erakunde eta eragile askoren elkardanari esker. Hutziko didazue besterik ezpada horietako batzuk aipatzen. Horietan udal gobernu honek apustu garbiak egin edako. Mubil eskusaitzetan kokatzea, aldundiarekin adostasunera iritsi ginen eta horri esker, elektromugikortasunaren podoa donostian daukagu. Viral bere planta miramonen eraikitzea. Gobernu honek bultzatutako planeamentu aldaketari esker, gaur errealitate bat da eta donostia biozientzian esparruan erreferente izaten lagundu du. DIPC haunditzea. Udadak, lagatako durretan, dipc handitzea errealitatea izango da, daizter. Ordenagailu kuantikoa donostiara ekartzea. Aldundiarekin eta jaurlaritzarekin elkardanean, azkenean munduan dauden sei ordenagailu kuantikoetatik bat donostian kokatzea dortu da. Eraikina ziztu bizian doa, gora. Protonterapia makina donostiara ekartzea. Osasun iriaren eraldaketa horren eskutik gauzatuz osasun zailarekin elkardanean protonterapia makina donostiara ekartzea dortu da. Makinak katzeko eraikin berriaren eraikuntza danak hasiak dira. Etorkizun urbilean gainera, osasun iriaren birmoldak eta osoa ezagutuko dugu. Kampo kontsulten eraikin berriaren eskutik. Talent hausaren ondoren, ekin proiektua aurrera eramatea. Talentua erakartzeko eta bertan gelditzeko apustu gisa. Goe donostian egotea, Baske Kudinari Zenterrekin, Jaurlaritzarekin eta Aldundiarekin edukar Nafarroa iribidean eraikitzen ari da goeren egoitza izango den eraikin berria. Hauek dira, azken urteotan egindako apustuen zenbait adibide. Donostia, gero eta gehiago, zientzia eta ezagutzaren hiri bilakatzen lagundu dutenak. Idekara futuro, esta es una apuesta que sin duda Donostia debe mantener. Ese es el motivo por el que en este momento estamos trabajando intensamente con el gobierno vasco y concretamente con el parque tecnológico ...para sacar adelante el proyecto de ampliación del mismo en Iyumbe. Dicha ampliación permitirá la implantación en Donostia... ...de nuevas empresas tecnológicas de primer orden. Pero además dará inicio a la tan ansiada regeneración de Iyumbe... ...en la que también se contempla la conversión de la Plaza de Toros... ...en un pabellón multiusos con la colaboración... ...de la Diputación Foral de Guipúzcoa y del Gobierno Vasco. En estos momentos se está redactando ya el anteproyecto de dicho pabellón. Iría en apústua. Muy un heredu berriar en Aldeco Apustúa. Si existe algún apartado en el que la ciudad necesitaba dar un salto cualitativo y cuantitativo, ese ha sido el de la movilidad. Si observamos el reparto modal y el peso de los diversos modos de transporte en Donostia, constataremos que existe margen de mejora y ampliación de la oferta de transporte público. Este Gobierno ha hecho una clara y fuerte apuesta por el transporte ferroviario como modo de transporte más sostenible de cara a futuro. Las obras de la pasante del topo por Donostia están ya muy avanzadas, después de superar momentos de dificultad en la excavación por el centro. Durante los próximos meses iremos viendo cómo se inician las tan esperadas reurbanizaciones de la calle Aso y de la calle San Martín, poniendo fin a unas afecciones de obra que han durado más del tiempo deseado. Eguiada iria negiten aridiren fasean eta amaitutakoan emaitzaz gozatzeko aukera izango dugu. Anoeta estadioaren aurrekaldean egiten ari diren danek, anoetan geltokia handiago bat izatea ekarriko dute. Lan hauek, ez erosoak izan da ere, behar beharrezkoak dira, topoak duen erabiltzaile kopuruen igoerari erantzun egokia eskenei aldizateko. Altza galtzara borda, zatia ere azken txampan sartu da. Eta horrek, pasai eta donostia, bera, eraldatzeko aukera emango dute. Egun, airetik doan trenbidea desagertaraziz baina ez hori bakarrik. Trazatu berri honek altzako geltokia pasokoa izatea ekarriko du. Bertan eskaintzen den zerbitzuaren maiztasuna biderkatu egingo dedarik. Aurrera doa ere, usurbile eta horio artean aginagako tunel berria. Agian horretaz ez dugu gure artean askorik itzegin. Baina odan hauek ere, puzdea osatzen duen edo duten beste pieza bat pieza garrantzitsua dira. Hauei esker, kostarekin lotzen gaituen zerbitzua azkartu egingo delako eta gainera maiztasuna bikoiztu egingo delako. Topoaren proiektuak hiri bezala jauzi handi bat ematen lagunduko gaituedakoan nago. Ikuspegi lokalista gain ditu eta gure hiria metropoli batean kokatzen duedako. Beti defendatu dut topoaren proiektua ez genue da bakarrik Donostiako proiektu gisa ikusi behar. Askoz askoz eskala handiagoa duen proiektu bezala baizik. Donostiak duen mugikortasun eskaria ez dedako irira mugatzen. Are gehiago, badakigudako eskariaren parterik handiena gure inguru hurbilenak sortzen duela eta topoa horri erantzuna ematera dator. Proiektu honen urrengo pieza doiolako herriberetako aldageltokia izango da. Proiektua idazten ari da une honetan. Espero dezagun, adik eta azkarren errealitate izatea hau ere. Gainera, ordurako renferenak diren aldirikoen eskualdatzea eman, eman bada eta eusko jaurraritzak behar bezedako zerbitzua eskaintzea dortzen badu, gure inguruarekin lotura eskainiko duen trenbidezarea benetan indartsua izango da. Azpiegitura honi dago martuteneko geltokia ere aipatu nahiko nuke. Honekin, lanean diar dugu. Garraio, estatu idazkariarekin izan dago bileraren ostean, urtea maiera baino den, martuteneko geltokia deku azterketaren emaitza izango da adierazi zitzaigun. Leko aldaketa honek geltokia osoarekiko zentratuago utziko duke eta oinezkoentzat barkaistegi bidea berreskuratzea lortuko duke. Bestalde gaur egungo barkaistegiko bidean zubi berria egin dadin borrokan jarraitzen dugu adifekin. <coughs> Mugikortasunean urrengo urteetan datorkigun beste aldaketa handi bat abiadura handiko trenaren trenarena izango da. Azpiegitura honek izan duen atzerapena onarte zina da. Eta horrek gure iriari eragin egiten dio. Kontutan izan da, aeroportuak dituen mugak, gaindie zinak dire da, eta trena dela distantzia duzetan daukagun aukerarik garbiena. Atotxako geltoki berria ere ikitzeko danak aurrera tuta daude. Udal gobernu honek, tabakaderaren aurrean, sortuko den plaza berria landare dia izango duen parke izateko apustu garbia egindu. Horretan lanean ari gara, proiektu hori definitzea aldera. Geltokia zaratago, benetan garrantzitsuena da, dena da, trena lehen bai den donostiara iristea. Bai egoaldetik eta baita iparraldetik ere. Trenbide azpiegituren inguruan, donostiatik mugara bitartean irugarren erreiaren proiektuak aipamen berezia merezidu. Ez da erreza, abiadura hundiko trenaren proiektuarekin gertatzen zaigun bezeda lan hauek noiz amaitu daitezkeen asmatzea. Baina badirudi ister errealitatea izango direla. Horrek aukera paregabea irikiko digu iparraldearekin lotura eskutuzeko eta donostiatik baionara bitarteko euro iria eraikitzeko. Hablando de transporte ferroviario, no quiero dejar pasar un tema que está de rabiosa actualidad, como se suele decir, el de la conexión de la Y vasca con Navarra. Esta es una cuestión clave desde el punto de vista de la vertebración del territorio. No se trata de una disputa local. Es mucho más que eso. Tampoco es una cuestión exclusivamente de coste económico. Las apuestas que vertebran un territorio se hacen teniendo en cuenta muchos más elementos y mucho más cuando se abordan soluciones que tienen una proyección temporal de más de 100 años. Por poner un ejemplo que todos entenderemos, ¿alguien daría por bueno hoy día que la conexión viaria Donostia-Iruña se hiciera pasando por Gasteiz y que por lo tanto no se hubiera hecho de autovía de Deizarán? Entre las muchas cosas que hemos podido escuchar en relación con esta cuestión está la comparativa que ha hecho el propio secretario de Estado, diciendo que la conexión de la alta velocidad de Donostia a Iruña, pasando por Gasteiz, reducirá la duración del actual viaje en tren entre Donostia e Iruña. No es nada difícil. Pero lo que no dice es que el tiempo de viaje requerido es superior al tiempo de viaje por carretera. Dicho de otro modo, el tren no sería competitivo con respecto a la carretera. Pero además de todo lo dicho, desde el punto de vista de Donostia y de Guipúzcoa, la opción vía Gasteis hace que se complique la salida al Mediterráneo. Una conexión que considero es irrenunciable como país. Gayonekinamaitsekoberas era aquí, batean aurran, era aquí, garranchichubaten, aurrean gaudeda, coan, nago Garranchichuada, ir y beseda. Baño patésere, garranchichuada, lurralde, eguitura, aquetaren y cuspegitic. asko dago hemen jokoan eta urte askotarako izango da gainera. Mugikortasunari eskainitako tarte honetan ez nituzkea ipameni gabe utzi nahiko beste gai edo garraio moduak. Gure apustua iraunkortasunaren aldeko apustua izanik, garraio publikoaren aldeko apustu garbia baita. Urrengo urteetan autobus bideko garraio publikoa moldatzea egokituko zaigu. Gaur egun eskaini ez ditugun zerbitzuak eskainiaz. Hori da hain zuzen ere, debuseko administrazio konseioan, orain egun gutxi ezagutzera eman den plan estrategikoaren helburua. Ondorio garbi batekin, topoa martxan jartzeak, ez du debusek zerbitzu gutxiago eskaintzea ekarriko, ezberdinak baizik. Eta hori, adostasunez, dantzen, joan berreko gaia izango da. Gure apustua ere bada donostian bizikleta sustatzea, eta gure konpromisoa da orain arte jarraitu dugun lanildoa indartzea. Bide gorri hobetuz, adokairuko zerbitzu deiakorra eskainiz, eta irian zehar bizikletak modu seguruan gordetzeko aukerak baldiatuz. Mugikortasunaz ari garen honetan eta gaiak duen egunerokotasuna kontutan hartuta, Donostian taxi zerbitzuak bizi duen egoerari aipamena egin nahiko nioke ere. Zerbitzu publikoa den Guztiok Guztio jakina da zein arazo ditugun eskaintzen den zerbitzuarekin. Hori guztiok sufritzen dugun egoera da. Ilabeteetan zehar gure dana inguruko herriekin zonalde berezia sortzen saiatzea izan da. Zerbitzua hobetu daiteke dakoan. Hori horre da edo zonaldea sortzeko arazoak sortzen baldin badira, lizentzia berriak atera beharko dira zerbitzua bermatzeko. Garbi daukagu egoera honek erantzuna eskatzen duela. Urrengo apustua, gizarte koesioarena. Gure hiriak, azken urteotan, beste hiri batzuekin alderatzen badugu behintzat, gizarte koesio maila altuagoak mantendua dizan ditu egia da auzoen artean badire da ezberdintasunak adieraz da ezberdinei erreparatzen badin badiago baina ezberdintasun horiek ez tira bestea entzeko lekuetan ematen diran bezain muturrekoak Gipuzkoako foru aldundiak aldian aldian egiten duen pobreziari eta giza bazterkeriari buruzko inkestan argi azaltzen da gure lurraldea gero eta desberdintasun gutxiago dituen eta kohesionatuagoa den lurraldea dela eta gainera aurtengoan argitaratu den inkestari erreparatzen badimadiogu, Bertan ikusten da, gini deritzan indizeak lau puntu bera egin duela azken urteotan. Eta indize honek puntuak bera egiteak, adierazten du, errenta ezberdintasunak bera egiten dute da. Datu orokorra hona izanik, badegu ordea hobetzeko zerregina. Eta ez da da nerraza. Batetik, gure inguruak une honetan adierazten duen joera aurkakoa dedako. Eta beraz, korronteren aurka arraun egitea egokituko zaigu. Eta bestetik, txostenean bertan azaltzen denaren arabera, pobrezia eta gizarte bazterkeria egoerek kronifikatzeko joera daukatelako. Apustu gisa ipatzen dudan edan honek ikuspegi zabala izatea eskatzen digu. Eta hainbat izango dira, landu eta zaindu beharreko gauzak. Donostiak iri orekatua izan behar, bat, izan behar du. Eta horrek, auzo ezberdinak eskaintzen duten bizitzak aditatea eta zerbitzuak adiketa eta antzekoenak izan daitezeda eskatzen du. Badakigu, abian puntua ez dela berdina, hauzo guztietan. Eta horrek eskatzen du, udalak egiten duen esfortzurik handiena, bere iziki zonalde batzuetan egitea. Askotan aipatu izan dut, egia dedako, baina azken urte hauetan udalak esfortzurik handienak ekialdean eta urumea ibarrean egin ditu. Eta etorkizunean ere horrela izaten jarraitu beharko du. Etorkizunean gizarte koesio maila altua izaten jarraitzeko beste gakoetako bat inmigrazioak dakarkigun errealitate berriari erantzun egokia ematean datza. Iria azken urte hauetan, asko aldatzen ari da aspektu honetan. Gaur egun Donostiak jatorri oso ezberdinekoak diren Donostiarrak biltzen ditu eta horrek elkarren arteko ezagutza eta bizikidetza dantzera derrigortzen gaitu. Zadantzari gabe, gizarte koesioa indartzeko unean udalak eskaintzen dituen gizarte zerbitzuak ezinbesteko tresna dira egoera zaurgarrienean daudenei arreta eskaintzeko batez ere. Bi bertan aurkeztuko den aurrekontu proiektuan, beste behin ikusia izango dugu udal gobernu honek ditugun gizarte zerbitzuak indartzeko apustua egiten jarraitzen duela. <coughs> si analizamos la evolución del presupuesto municipal a lo largo de los últimos nueve ejercicios, en lo que a servicios sociales se refiere, podremos constatar que la apuesta realizada por los tres gobiernos municipales que me ha correspondido presidir es nítida. Si analizamos el gasto por habitante del Ayuntamiento de Donostia en esta materia, 172,19 euros por habitante en el año 2023, vere, veremos que es de los más altos de todos los municipios de Guipúzcoa. Donostia cumple con la cartera de servicios sociales, algo que no pueden decir todos los municipios de Guipúzcoa. Y no solo eso presta más servicios que los que le, eh, corresponden en esta cartera. Y eso tampoco lo pueden decir muchos municipios de Guipúzcoa. Siendo esto así, es cierto que se nos presentan importantes retos de cara a futuro que tenemos que abordar, pero creo que son retos que debemos afrontar en colaboración con otros niveles institucionales y con la implicación de todos los municipios de Guipúzcoa. Uno de estos retos es el que supone el aumento de personas en situación de calle. En los últimos años esta cifra ha ido aumentando. También han aumentado los recursos destinados a este colectivo. En el año 2023 se cifra en 3.316.000 euros de gasto corriente, a lo que hay que sumar casi otros 3 millones de inversión entre los años 2023 y 2024. A día de hoy, por ejemplo, representando Donostia el 26% de la población guipuzcoana, en servicios nocturnos para personas en situación de calle tenemos el 47% de los recursos de todo el territorio. Creo que todos somos conscientes de que los recursos del Ayuntamiento no son ilimitados y, por tanto, es imprescindible que también otros municipios y otras instituciones se comprometan en la resolución de una problemática que es muy compleja. Gizarte politiken sustapenarekin konprometituta gaude eta konprometituta jarraituko dugu. Gure gizartea, gizarte koesionatua izan badin. Apustu nagusiei aipamina eginda, iriak etorkizunera begira dituen erronka nagusiei eltzea gustatuko ditzaideke. Eta kaldera bat egiten diot nere buruari. Zeintzuk dira gure iriak dituen erronka nagusi horiek, Seguruenik asko dira. Bizitzea tokatu zaigun garai honetan donostiak dituen erronkak gauza askori buruz hitz egin dezakegu. Baina gaurkoan gustatuko ditzaidake, dake, uno honetan nire iritziz garrantzitsuenak direnei heltzen. Lehenengoa, etxe bizitza. Etxe bizitza bat eskuratzeko egun dagoen zaitasuna da gure irian une honetan daukagun arazo nagusienetarikoa. Eta horrek eragina dauka beste aspektu askorengan. Bai, aurretik aipatu dudan gizarteko esioarengan, eta noda ez gazteenek euren bizitza proiektua donostian burutzeko dituzten aukeretan ere. Egia da gure irian arazua hueste da berria, eta egia da ere, gaur egun, oroar etxe bizitzarekin gertatzen ari denak, jadanik txarra zen egoera bat okertu egiten duela. Deku askotan ikusten ari gera, zeintzuk diren sortzen ari diren arazoak, eta horiek guri ere eragiten digute. Bizidegun egoera honek duen irtenbidea ez da erresa. Eta seguruenik irtenbidea badego, ez da kauza bakarrean oinarrituko. Asko hitz egin da etxe bizitzadegearen inguruan azken hontan. Agian gehiegi, badiru arazoak legez konpondu daitezke da, eta hori askotan ez da horre da izaten. Jakina da, udal batzak, ala eskatuta, donostia gune tenkatu izendatzeko pausuak ematen ari garela. da. Eta horrek izango du zenbaitego eretan bere eragina, baina eragina mugatua izango da. Eta ez du daukagun arazoa konponduko. Udadean gaudenez, guri dagokigu udadak bere esku dituen tresnen inguruan aritzea. Hori da nere asmoa puntu honetan. Eta udal batek bizi dugun egoerari eman diezaiokeen erantzunik eraginkorrena egun daukagun eskaintza hunditzea delakoan dago. Eta gu horretara gaude buru bedarri. Garapen berriak hartuko dituzten guneak marrasten eta aurrera eramaten. El acceso a la vivienda es hoy en día uno de los mayores de las mayores preocupaciones para dos donostiarras. Si Donostia siempre ha tenido un problema con el acceso a la vivienda, el contexto actual hace que ese problema tienda a agravarse. Al margen de otros debates, en lo que se refiere a la actuación que debe desarrollar el Ayuntamiento, considero que nuestra prioridad ha de ser la de generar nueva oferta. Oferta de diversas tipologías, que dé respuesta a realidades distintas, haciendo una especie de esfuerzo en promover vivienda protegida. Pero creo que es importante que en este tema tengamos los pies en el suelo y huyamos de planteamientos que luego resultan ser irrealizables. Todos queremos promover el mayor número de viviendas protegidas posible, pero a la hora de hacerlo es imprescindible que siempre tengamos presente la viabilidad de las operaciones. De nada sirve poner altos porcentajes de vivienda protegida sobre el papel si luego resulta impos imposible materializarlos. A la hora de tratar de dar una respuesta al problema de la vivienda en nuestra ciudad, resulta imprescindible también la colaboración con el Gobierno vasco dado que el Gobierno vasco tiene también competencia y responsabilidad en esta materia. De hecho, la primera reunión celebrada con un consejero que se celebró nada más formarse el nuevo Gobierno vasco fue precisamente con el consejero de Vivienda y Agenda Urbana. Con posterioridad, en su primera comparecencia, el propio consejero manifestó su voluntad de crear un grupo de trabajo en el Ayuntamiento para abordar la problemática de la vivienda en Donostia y las posibles iniciativas que se pudieran llevar a cabo para tratar de dar una respuesta. Esa ha sido una propuesta que desde el Gobierno municipal valoramos muy satisfactoriamente y que vamos a poner en marcha con la mayor brevedad posible. Los desarrollos de Ciudad Jardín, El Infierno, Illarra, Ñorga, Gueltoquía, la segunda parte de Chominenea, etcétera, serán una realidad en los próximos años. Pero, además, debemos seguir trabajando en nuevos desarrollos y creo que debemos hacerlo en paralelo a la aprobación del nuevo plan general, porque, de lo contrario, llegaremos tarde a la hora de dar una respuesta a lo que en este momento preocupa y con razón a nuestros conciudadanos. He de mencionar que seguimos esperando la resolución de la Dirección General de Costas en relación a dos cuarteles de Doyoda. A veces no resulta sencillo entender la lentitud de un Gobierno que dice estar tan preocupado por el problema de la vivienda. Baina, garapen berriak sustatzeaz gain, beste danildo bat garatzen jarraitu behar dugudakoan nago. Ereikitako iriaren eraldaketaz, naiz. Azken urteotan, bederatzireun hogeita bost etxe bizitza berri sortu dira bide honetatik. Daureun hogeita sei etxe bizitzen banaketari eskerreta, eta daureun e, emeretzi erabilera aldaketagatik. Horrek esan nahi du, bide horretatik inpernuak, ainorra geltokiak eta diario baskok batera adina etxe bizitza berri sortu direla. Bide hau indartu egin beharra daukagu. Eta horregaitik, lokalak etxe bizitza bihurtzeko baldintzak lausotzea edburu izango duen ordenantza aldaketa sustatuko dugu. Iri askotan une honetan, gain mai gainean dagoen, gogo eta donostiara ere ekarri nahiko nuke. Badakigu gure irian etxe bizitza erabilera duten eraikinetan jarduera profesionalak ematen dire da. Eta aldiz, merkataritzara zuzendutako dokadasko erabilerari gabe dauzkagu da. Noda egin dezakegu jarduera profesional horiek merkataritza erabilerara zuzendutako dokadutxetara mugitzeko? da gaur egun jarduera ekonomikoetarako erabiltzen diren etxe bizitzak merkaturatu adizango dirateke, eta kadean utxik ikusten ditugun zenbait lokal erabiliak izango dirateke. Ladan du hau jorratu nahi dugu. Hau gerta dadin, errazteko zein neurri hartu ditzak egun aztertuaz. Zadantzari gabe, legealdi honetan, zehar gure jardueraren lehentasun garrantzitsuena etxe bizitzarena izango da. Uste dut, guztiak jabetzen garela, gai honi eskaintzen edo eskaini dieza egun erantzunak gure iriaren etorkizuna baldintzatuko duela. Bigarren erronka, segurtasuna. Nire itzaldiaren hasieran aipatu dudan bezala, Donostiako estrategia budegoak egindako azken inkestan segurtasunaren inguruko kezkak gora egindu nabarmen gure irian. Egiten diren dedituen datuak, baino dezente gorago egindu kezkak Donostian. Ez da Donostian bakarrik gertatzen ari den gauza. Gure inguruan ere, kezka hori gero eta modu nabarmenagoan azaltzen da hiritarren artean. Oso urrutira joan gabe, errenteriak egin berri duen azken inkestan, herritarrek azaltzen duten lehen kezka, hau sebera da. Lehen aldia da, inkesta batetan, lehen kezka bezeda hau agertzen dela ere. Agerian den kezka horrek erantzun bat ematea eskatzen digu. Naiz eta jakin, udal batek dituen tresnak mugatuak direla. Erantzun horretan, erakunde ezberdinen arteko elkarda nasustatzea ezinbestekoa da. Hori da, hain zuzen ere, azken hilabeteotan egiten saiatu garena. Espainiako gobernuaren ordezkaritzarekin, fiskaltzarekin eta epaitegiekin batera. Gai honen konponbide posibidea, udaltza eta ertzeintzak egin dezaketen lanaz aratago doadako. Udaltza ingoak eta ertzeintzak dagokien lana egin egiten dute. Horren froga da, azken, urte, azken urtean eman den atxidoketa eta eskuartze kopuruaren gorakada segurtasuna hobetzen jarraitzeko beharrezkoagoa den guneetan batez ere, legealdi honetan bi komisaria berri egitea aurre ikusi dugu. Gure gobernu programan ada jasotzen da. Bata ekialdeko barrutian eta bestea beharrezkoena egia uzoan. Baina hemen beste arazo bat daukagu eta uste dut garbi hitz egitea dagokigu da. Impunitate sensazioaz ari gara. Behin eta berriro delituak egiten dituzten pertsonak atxidotzen badira eta horrek ezpaldima dauka ondoriorik, Azkenean, badirudi ez da ezer gertatzen dedituak egiteagatik. Eta hori ez da posible. Kezka hori hiri askok partekatua da. Adibide bat jartzearen. Orain egun gutxi irakurri nuen komunikabide batetan, Bartzedonako udadak froga pidoto bat abian zueda, dedituz anitz egiten dituztenak, epaitegietan kondenatuak izan zitezen ziurtatzeko abogatu bat kontratatuta. Ez dakit hori egitera iritsi beharko tegaren. Garbi dagoena da, lege aldetik, zerbaitek ez du behar bezala funtzionatzen, Eta orri ekinyegimbe arzayoda daokion lekwan. Nuestra actitud va a ser firme a la hora de perseguir la comisión de delitos en nuestra ciudad, poniendo para ello los medios que resulten necesarios. Pero para que el resultado sea efectivo, es imprescindible que toda la cadena posterior funcione adecuadamente sin que se den situaciones de impunidad. Y que quede claro, sobre todo ante los intentos que estamos presenciando por parte de algunos de generar un discurso en el que se busca alentar actitudes y opiniones racistas y xenófobas. De lo que estamos hablando es de personas que delinquen y de reglas de convivencia que en esta ciudad deben ser de obligado cumplimiento para todos y para todas, sin distinción. En el cumplimiento de las mismas pondremos todo nuestro empeño. Iruga Erronka, <coughs> Turismo Azucena. Azken urteotan gure irian eta udaldean izpide izan degun gai nagusienetakoa turismoaren gaia izanda. Egia da, azken urteotan eta bereziki 2000 eta amabosgarren urtetik aurrera, donostian turismoaren jarduerak izan duen bilakaera oso azkarra izan dela. Nere ustez, hori horrela izatea bi arrazoitan oinarritu dezakegu. Lehena, aintzinetik tradizio turistiko duzea duen irian, bere erakargarritasuna mugatzen zuen biodentzia desagertzea 2000 eta urtetik aurrera. Eta bigarrena, mundu osoan, azken urte hauetan turismoaren fenomenoak izan duen bilakaera. Uka da, faktore askok kera ginda, gure oiturak aldatu egin dire da. Gehiago, bidaiatzen degu da, guk ere bai. Eta hirietako turismoa modan jarri dira da. Ikustea besterik ez dago, gai hau zenbait hirietan pilpilean dagoen gaia dela gaur egun. Gure hirian turismoaren fenomenoak azken urteotan izan duen aldaketaren ondorioz, udalak erabat aldatu du turismoaren inguruan izan duen jarduera. Orain dela hamar urte, edo orain dela hamar urteko turismo planek jende gehiago erakartzeaz hitz egiten bazuten, gerora egin direnek ez dute horretaz hitz egiten. Daukaguna eta garena zaintzeaz baizik. Eta helburu horrek ikuspegi aldatzea ekarri du. Udalak bere ardura ezberdinetan zeregina duedako helburu hori lortzen saiatzeko. Beraz, turismoaren kudeak eta ez da turismo sozietatearen zeregin nagusia soilik, udal osoaren abaizik. Elburu adelako, iriaren turismo estrategia, iriaren garapenaren estrategiarekin uztartzea. Ez da dan erreza, baina aspaldi gaude horretan buru bedarri lanean. Como digo, el objetivo de ciudad que perseguimos desde hace ya tiempo, es el de alinear la estrategia turística de la ciudad con la estrategia de desarrollo de la ciudad. De ese modo, la gestión del destino se convierte en más importante que la promoción del mismo. Este Gobierno lleva años tomando medidas que persiguen ese objetivo, algo por lo que este Ayuntamiento es reconocido en los foros en los que participa. La primera de las medidas adoptadas fue la de declarar la parte vieja zona saturada de alojamientos turísticos en 2017 y aprobar una regulación específica para las viviendas de uso turístico. Tras estas decisiones vino la de establecer la obligación de tramitar un plan especial para convertir edificios residenciales en hotel. Y la última fue la moratoria a la concesión de nuevas licencias, que sigue estando en vigor y que finalizará cuando aprobemos definitivamente la modificación del Plan General, que restringirá notablemente la posibilidad de nuevos alojamientos en toda la ciudad y lo impedirá totalmente en el residencial. Y todas estas decisiones han tenido sus efectos. Por ejemplo, en el debate que hoy existe sobre el tema de la vivienda de uso turístico, eh, relacionado con, con la vivienda, podemos comprobar que la evolución de este fenómeno en Donostia es inversa a la registrada por los municipios de los que este debate está adquiriendo gran protagonismo. Los informes que realiza Exceltur lo constatan claramente. Baina turismoaren kudeaketa zitzegiterakoan ez gera ostatuen erregulazioaz bakarrikari. Ikuspegi zabadagoa izan behar dugu, zabadagoa eta partekatua. Horretan, lagungarri izango zaigu talde guztiek osatzen dugun batzorde berezia. Bost, dan idudo jorratu behar ditugu arestian el, a, aipatutako helburu hori lortzen saiatzeko. Lehenengoa, fluxuen banaketa hobea lortzea. Datorkigun bisitariko kopurua kontutan izan da, bisitari gehien jasaten dituzten guneak arintzea izango ditzateke helburua. Hainbat ekimen, iriaren beste gune batzuetara mugituaz. Bigarrena, hiritarrek turismoak sortzen dituen onurak hobeto ikusten dituzten E, ikusi ditzatzen badiatzea. Etxe bizitzaren eskaintza eta jarduera turistikoaren arteko lotura erabat etenaz. Hori da hain zuzen ere, orain arte hartu ditugun neurrien izateko arrazoia. Hori jadanik ez da posible gaur egun, eta ez da posible izango etorkizunean ere. Bestalde, turismo tasa deritzona ere tresna badiagarria izan daitekedakoan gaude. Udadarentzat, iria hobetzeko tresna den neurrean. Eta hor, adierazi beharra daukat, gure jarrera argia dela. Bide horretatik etorriko diren badia bideak, iria hobetzeko izan behar dute, eta beraz, udadak bildu behar ditu. Ataloren barruan, aipatu nahiko nituzke ere, une honetan turismo gudego berria moldatzeko egiten ari diren danak. Jakina da, obrak hasi zirenatik aldaketa bat egitea planteatu genduela. Horrek danak atzeratu egin ditu. Espero dut, datorren urtearen hasieran amaituak izango direla. Egindako aldaketaren arrazoietako bat, da udadaren gune horri beste izaera bat ematea. Bertan izango dira, gune nagusiak iritarrei arreta eskaintzeko guneak izango dira. Hor da turismo gudego berria. Ez turistentzako bakarrik, donostiarrentzako erreferentzia puntu izan nahi duena. Iriak duen eskaintza guztiok gozatzeko eskaintza dedako. Iruarrena, eguneroko bizikidetza hobetzea. Datu irreparatzen badiegu, segituan konturatuko gera, gaur egun, bertar, bertara do egitera etortzen direnak, baino, bisitari gehiago ditugu da, eguna pasatzera datosten bisitariak. Hain zuzen ere, dauzkagun zenbakien arabera, ikusi dezakegu donostiara e, egun pasa etortzen direnak, dire da guztiaren eguneko iruro gehia. Eta horri, erantzun egokia emateko, ez da nahikoa iriak daukan ostatu gaitasuna mugatzea. Azken urteotan indarra hartu du fenomeno horrek, eta horrek beste neurri batzuk hartzea eskatzen digu. Adibidez, mugikortasunari dagokionean, garraio publikoa indartzea eta aldirietako aparkaldekoen aldeko apustu sendoa egitea. Baina badira hobetu beharreko beste gauza batzuek ere. Adibidez, zaborren kudeak eta edo hartu beharreko zaraten aurkako neurriak. Edburu hau lortzen saiatzea izan da, hain zuzen ere bisitari kopurua mugatzeko hartutako ekimena. Laugarrena, bada ere gure artean turismoak eragin dezaken nortasun galtze baten beldurra, Azken honetan, badirudi gure beldur guztiak turismoaren bizkarrean jartzeko joera hartu dugu da. Eta hori, ez da beti horre da izaten. Baina, edo da ere, donostiaren esentzia izaera bizitza estido eta tradizioak babesteko dana egin nahi dugu. Gure iriaren euskal izaera zainduz. Hori bilatuko dugu, iriaren kokatzeari dago bertako produktua sustatuz eta bertako merkataritza zainduz, adibidez. Eta noski, gure izkuntza den euskararen aldeko apustu garbia eginez. Eta bosgarrena, gutxieneko adostasunak lortzen saiatzea. Edburu horrekin udadean lanean diarduten departamentu eta maila guztien implikazioa bo, bilatzea ezinbestekoa ezin da. Baita adiketa adostasun politiko zabadenak lortzea lortzen saiatzea ere. Hiritarren partaidetza sustatuz. Uste dut hiri gai garrantzitsu baten aurrean gaude eta horrek guztion esku hartzea eskatzen digu. Laugarren erronka, klima aldaketa. Erronka hau, une honetan gizateriak duen erronkarik haundienetakoa izango da zadantzari gabe. Ezinbestekoa da gure iriak erronka honen aurrean bere ekarpena egitea. Horretarako, udalak duen tresna nagusiena DSS klima 2000 eta perrogeita da. Bertan jasotzen dira, urrengo urteetan gure iriak eman nahi dituen pausoak. Eta gustatuko ditzaidake horietako zenbait gaurkoan aipatzea. En concreto, me gustaría detenerme en dos cuestiones de especial relevancia en lo que es nuestra aportación a la lucha contra el cambio climático: la generación de energía y la movilidad. Lo que hagamos en estas materias será clave si queremos cumplir con el compromiso que esta ciudad tiene por la salud del planeta. Y no todo lo que hay que hacer está en manos del ayuntamiento, pero nos toca aportar nuestro grano de arena. Sabemos que somos enormemente dependientes de los combustibles fósiles. Y tenemos marcado el objetivo de que las instalaciones municipales se abastezcan en un 32% el año 2030 de energías renovables. Esto implica un gran esfuerzo en colocación de placas solares que estamos realizando en este momento. He hablado antes también ya de movilidad y de la apuesta que hace este Gobierno Municipal por el transporte sostenible. Pero otra de las grandes transformaciones en las que estamos inmersos en este momento es el de la electrificación de nuestra flota de autobuses. Esto representa una enorme inversión. Hemos abordado la electrificación de las cocheras de Marruchipi como paso previo a la renovación de la flota. De nada serviría adquirir autobuses eléctricos si luego no tuviéramos donde cargarlos. Toda esta operación tiene un coste total de más de 98 millones de euros. De los cuales, a día de hoy, únicamente dos o 20,5 millones de euros serán financiados por subvenciones. Lo menciono porque públicamente parece que estas inversiones van a ser financiadas en su totalidad por fondos Next y no es así. La realidad es que la mayor parte del esfuerzo lo va a tener que realizar este ayuntamiento. Entre este año y el año que viene llegarán ya 43 nuevos autobuses eléctricos. Eta esfuerzo de en y arco de de tanere. Ez dizuet ukatuko, udadaren tzat, horrek suposatzen duena kezkatu egiten nahuela. Garraio publikoaren tarifen inguruan azken urteotan hartu diren erabakiek oso eragina handia izan dute udadarengan. Eta Eta jakinda, zein den aurrean daukagun erronka, uste dut tarifen inguruan hartu beharreko erabakiak tentuz hartu behar dire da. Udergarria da, horiek adik eta deiakorren izan daitez eda guztiok nahi izatea. Baina ezin dugu biztatik galdu zerbitzuaren beraren iraunkortasun ekonomikoa. Horregaitik diot, erabakiak tentu hartu behar dire tarifen inguruan. Eta hartu beharreko erabakiak batez ere beharrik handiena duten pertsonei daguntzea izan behar, izan behar dute da helburu. Egun dagoen eskaintza iraunkorra izango dela bermatuz. Laster onartuko dugu, azken puntua, klima aldaketari dago da onartuko dugun emisio gutxiko eremua izango ditzateke. Honetaz, urte honetan, luze jarduteko aukera izan dugu. Bai udad honetan gauden eta baita ere hiritarrek eta prozesuan parte hartu duten guztiek. Datorren urtean indarrean jarriko da definituta dagoen emisio gutxiko eremua. Gure asmoa da urteko den bilabeteak ikasteko epegisa erabiltzea. Guztiok egoera berrira ohitu gaitezen. zen. Uste dut hilabete hauetan egindako dana ondo egindako dana izan dela eta lortutako emaitza ere bai. Azken finean, guztio dakigu erabaki hau legeak behartutako erabakia izan dela. Baina bada ere, hiri da hobetzea ekarri dezakeen erabakia. Nik horre da ikusten dut. Eta hori egiterakoan garrantzitsua da onura eta eragozpenen artean oreka mantentzen saiatzea. Eta zinez uste dut, ala egin dugu da. Onartu dugun ere muak eta arautzen duen ordenantzak oreka bilaktu dute. Batetik bertan ematen diren isuriako betzeko eta bestetik iritarrei aldik eta eragozpen gutxien eragiteko. Aldaketak ez dira sekuda errezak izaten, baina hobetzeko bada beharrezkoa da hauek egitea. Aldaketak klimatikoak eraginda etorkizunean datorkigun egoera erronka handia izango da gure irian, iriaren zat. Honen aurka borrokatzeko kompromisoa gain beharrezkoa. Izango zaigu honek eragin godituen eraginak ere kudeatzea eta udertzea. Iria prestatzea dagokigu esparru askotan. Gogo eta honi dotu nahiko nioke gaurkoa gerraldionen azkenata da. Azkar, aldatzen ari den mundu batean edo baten inguruko gogoetari hain zuzen ere uste dudako inoiz baino garrantzitsuago dela gaur partekatzen parte ditugun badioen aldeko aldagarrikapena egitea. Ta azken puntua beraz, badioen iria inoiz baino beharrezkoagoa den erronka. Munduan gertatzen ari denari erreparatzen diogunean edo gure inguru hurbilean gertatzen denari erreparatzen diogunean iruditzen zait gauza ukigarri ez edo proiektu zehatze zaratago, gaur inoiz baino beharrezkoagoa suertatzen dela donostiak badioen iria izan behar duela aldarrikatzea. 2008 garren urtean, kultura hiriburu izan ginenean, elkarbizitzeko kultura ledoa erabili genuen. Eta gaur, inoiz baino beharrizkoagoa da, ledo hori gurera ekartzea. Badirudi batzuetan, etxipenean edo nostalgian, erortzen direnak, edo erortzen diren mezuak gaidentzen direla gure artean. Ni ez nator bat horrekin. Uste dut gure etorkizuna arazoak arazo, esperantzaz beteta dagoen etorkizuna dela. Baina horrek eskatuko digu egun ikusten ari garen hainbat gauzen aurrean gure badioak indartzen saiatzea. Bata, norbere norberekeriaren aurrean komunitate izaera defendatuz. La sociedad en la que vivimos es una sociedad cada vez más individualista. En ocasiones resulta difícil poner o poder identificar el bien común y trabajar en aras a defenderlo. Debemos ser capaces de generar conciencia de comunidad, reforzando valores como la generosidad y la solidaridad. Donostia cuenta con una amplia red de organizaciones que trabajan en distintos ámbitos como el cultural, el social o el deportivo. Es importante reforzar ese tejido y trabajar con ellos de la mano para generar esa conciencia de bien común que nos une y que nos hace avanzar como ciudad. Iniciativas como Donostia de o Auzo maila son iniciativas a las que debemos seguir apostando desde el Ayuntamiento. La participación ciudadana es un instrumento fundamental a la hora de construir comunidad en nuestra ciudad. Horiek guztiak indartzea beharrezkoa zaigu, bizikidetzen aurrera egingo duen iria eraiki nahi badegu. Bigarrena, demokraziaren aldeko aldakrik eginez. Azken urte hauetan, Europan eta oroar munduan gertatzen ari den demokraziaren ahultzeak eragin egiten gaitu. Geroz eta ugariagoak diren populismoak arriskuan jartzen dute amarkadetan lortutakoa. Eta donostia ez dago arrisku horietatik kanpo. Inoiz baino beharrezkoagoa da gaur, gaur gurean demokraziaren badioak aldarrikatzea. Bide horretan udalak ere badauka bere zeregina. Bizi dugun egoerak, hiritarrak erakundeak urrutiago sentitza ekarri duelako. Eta hori arriskutsua da. Hori horre da izan ez gure jarduera gardena eta zuzena izan behar du. Adierazde objetiboa erreparatzen badin badiagu, rankinetan ondo gaude, baina hori ez da nahikoa. Azken urteetan, udadak iritarrekin dituen harremanetan, aurrera pauso nabarmenak eman ditugu ere. Baina hori ere ez da nahikoa. Iritarrei ondo eta garden adierazi behar diegu zer egiten dugun, zer gaitik hartzen ditugun erabakiak. Eta harremana areagotu egin behar dugu. Debemos hacer, por tanto, un especial esfuerzo por acercar la labor de nuestro ayuntamiento a la ciudadanía. Existe, sin embargo, un fenómeno peligroso que durante los últimos años ha proliferado de la mano de las redes sociales y que también nos está llegando. Es el de la proliferación de las fake news y de los bulos. Se trata de un fenómeno peligroso que socava la credibilidad de las instituciones y que debemos combatir. A los representantes políticos nos corresponde también comportarnos de forma adecuada. Por ello, estamos trabajando en la aprobación de sendos códigos éticos, tanto para los representantes políticos como para el resto de los servidores públicos en el Ayuntamiento. Y, finalmente, me gustaría hacer también referencia al modo en que actuamos e inter interactuamos entre nosotros. Creo sinceramente que en los últimos años nuestro Ayuntamiento ha sido un ejemplo de convivencia. A pesar de las diferencias en la mayoría de las ocasiones, hemos sabido discrepar y debatir desde el respeto mutuo. En democracia, la diversidad de opiniones nos enriquece. Los debates sobre temas que afectan a nuestra ciudad son buenos. Sin embargo, estamos observando a nuestro alrededor la degradación del debate político, con formas y discursos en los que o respeto mutuo brilla por su ausencia. No me gustaría que eso llegara a pasar en nuestro ayuntamiento. Sería la peor aportación que podríamos hacerle a la democracia y a la convivencia en Donostia. Eta irugarren zutabea, eta honekin bukatuko dut, demora gainditu dudako, giza eskubiden aldeko apustua mantentzearena, izango ditzateke. Bueno, gaurko politika horokorrekoa dirazpena maitzera, noa bai? Gai asko daude hemen esandakoa zaratago, gure artean partekatu ditzazkegunak, eta izango dugu hori egiteko aukera. Gaurkoan hirian izpide diren gai nagusienak aukeratu ditut, hiritarren kezka nagusiak diredakoan. Horiek gure erantzuna eta ekimena eskatzen dute dakoan. Azken finean, hori da gu guztion bete beharra eta ardura. Gure iria, iri hobea egitea. Eta bide horretan guztiok egin dezakegu gure ekarpena. Eskerrik asko.